Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur gure platoan Unai Jimenez egongo da. Bera apostu etxeen aurkako plataformako kidea da. Duela 2 aste inguru aurkeztu zuten plataforma hau eta gaur horri buruz hitz egitera dator. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticiasekoarekin hasiko gara. Gobernuak inbertsioaren erdia baina gehiago osasunean, hezkuntzan eta eskubide sozialetan inbertituko duela dio titularrak. Argazkian, golik gabeko klasiko aldarrikatzailea ageri da. Bestalde, azalak ere jasotzen duenez, Zinfak 2024 urtera arte 207 milioi inbertituko ditu ikerketa, garapen eta berrikuntza azpiegituretan. Laboral Kutxak gainera, Nafarroak 2020an 2,2ko hazkundea izango duela aurreikusten du. Horretaz gain, Arrotxapeako 17 kolektibok bat egin dute zonalde berde eta gorria eskatzeko. Eta Notiziasek azalean jakinarazten duenez, Iruñea eta eskualdeko zaborren tasa 8,67 haziko da 2020 urtean. Bukatzeko, Tximi Abilak Iruñeatik ateratzeko aukera baztertu duela, Osasunak konfiantzarengandik ihes egiten duela Lorkan kopako dueluan, eta Miguel Munarriz aktore eta antzerkigile iruindarra hildela ere esaten ditu gaurko azalak. Diario de Navarrako azalarekin jarraituko dugu orain. Titularrak Nafarroak hurrengo urtean 4.240 milioi gastatuko dituela dio, 2019an baina 223 milioi gehiago. Argazkian, Erretxapeako eremu urdinaren seinalizazioak ez duela ordenantza errespetatzen jasotzen du. Horretaz gain, azalaren eskuinaldean, PSNek geroa baik udaletxeetan ikurrina jartzeko egindako proposamenaren aurka egin duela irakur dezakegu. Baita, San Juan de Diosek eta Osasun Sailak beste hitzarmen baten bitartez harremana mantenduko dutela ere. Bestalde, Zunbilak euromilioiaren irabazlearen bila jarraitzen duela dio egunkari honen azalak. Bukatzeko, futbolari ere tartea eskaintzen dio. Klasikoaz aritzen da eta zelai barruan berdinketa eta kanpoan istiluak izan zirela jakinarazten du. Osasunari dagokionez, kopari hasiera Lorkan emango diola esaten da. Gara egunkariarekin goaz. Kondenatu nagusietako 3 Ortuzarren garaian zeudela dio titularrak. Argazkian, Camp Noua urdinez jantzi zela elkarrizketa eta askatasuna aldarrikatuz. Horretaz gain, funts putre batek emakume bat babes ofizialeko etxebizitza batetik kaleratu nahi duela irakur dezakegu gararen gaurko azalean. Baita, plaren elegitea ezetsi eta entrega erraztu duela kasazio gorteak. Bukatzeko, Lola Villabriga indarkeria polizialaren biktimaren hitzak azaleratzen ditu. Bere eskaera bakarra tirokatu zuen agenteak bere ardura onartu dezan dela esanez. Berria egunkariarekin jarraituko dugu. Argazkian, eseri eta hitz egin leloa munduratua izan dela dio, Barcelona Real Madrid partida baliatuz. Bestalde, fiskalak De Miguel auzikoak espetxeratzeko eskatu duela aipatzen du, eta bihar ebatziko dela. Horretaz gain, Frantziak kasazio elegitea atzera botata David Pla espainaratzea erabaki duela jasotzen du berriak azalean. Baita Emakunde saria, Koni Karrantzari migratzaileen erreferenteetako bati eman diotela ere. Kirolari dagokionez, Julen Urdaibai, Nanbiako basamortuko ultratrailean 2. gerartuztenaren hitzak irakur daitezke portadan. 40-45 graduan ibili direla esanez eta basamortua hori dela onartuz, gogorra eta ederra aldi berean. Bestalde, barneko orrialdeetan, Olentzero zuretik haragira Olentzeroren figura eta rolaren bilakaera aztertuko dituela aurreratzen du azalean egunkari honek. Bukatzeko, kulturan Inigo Muguruzari ematen dio protagonismoa, omenaldia egin baitzioten musikari desberdinek. Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Nafarroako erretiro pentsioetan genero arrakala 7.818 eurokoa dela dio. Horretaz gain, Nafarroako gobernuak 2020ko aurrekontuen aurreproiektua onartu duela ere jasotzen du horri nagusian. Eta bukatzeko, 2020ko Nafarroa oinazeko denda gaur Iruñean zabalduko dutela azpimarratzen du. Albiste horietaz gain, Nafar gobernuak aurrekontu orokorren aurreproiektua ere aurkeztu du.
Aurrekontu osoa 4.557 milioi eurokoa da, eta finantzazkoak ez diren gastuen 4.240 milioi euroko muga aurreikusten du. Hau da, 223,2 milioi euro gehiago termino absolutuetan. Gainera, datorren ekitaldirako finantza gastuak 317 milioi eurokoa izanen da. Gizarte arloak dira aurrekontuan pisu handiena dutenak, eta finantzazkoak ez diren gasto guztien 154 dira. Gobernu bileraren ondorengo prentsaurrekoan, Elma Saiz Ekonomia eta Ogasun Kontseilariak gobernuak aurreproiektu bat egiteko egin duen esfortzuan nabarmendu du. Berrikuntzan eta talentuan edo iraunkortasunean oinarritutako oparotasuna bilatzean oinarritu dena. 2030ko agenda zabal zeharkakoaren esparruan. Gainera, Saizen hitzetan, onartutakoa hedatu daitezkeen aurrekontuen aurreproiektua da, eta horiek aukera eta premia dira. Gure ustez, herritar guztientzat dira onak, eta karga sozial handia dute, esan du. Gobernu bilkuran aurreproiektua onartu ondoren, dokumentua Ekonomia eta Gizarte Kontseiluari, Toki Araubidearen Foru Batzordeari eta Ingurumen Kontseiluari bidaliko zaie, aztertu eta txostena egin dezaten, foru lege proiektu gisa behin betiko onartzeko. Ondoren, Nafarroako Parlamentura igorriko da, bertan eztabaidatzeko eta onartzeko. Honetaz gain, eta bukatzeko, Nafarroako gobernuak ere beste proiektu bat onartu du. 2020an tokiko inbertsioen plana luzatzeko foru lege proiektua. Horrek, aukera emanen du 2017-2019ko tipen erreserban geratu diren egitasmoei arreta emateko eta larrialdiei aurre egiteko. Proiektu honen ondorioz, luzatu eginen da abenduaren 13ko 18/2016 foru legearen indarraldia. Hau da, 2017-2019 tokiko inbertsioen plana arautzen duen legearena. Onartua izan ondoren, testua Nafarroako Parlamentura igorriko da, hark tramita dezan eta hala suertatuko balitz onar dezan. Tokiko entitateek aukera izanen dute hasita dituzten lanak bukatzeko, baita erreserban zituztenak planean sartzeko ere. Era horretan, beste jarduketa batzuei egiten ahal izanen zaie erreserban zeuden inbertsioen lehentasun ordena aintzat harturik, eta erreserbako jarduketa eskakizunak onartzen ahal izanen dira. Beste tip bat onetsi arte indarrean dagoena luzatuko da, eta horri esker, oraingo tipen inbertsio finantzagarriei dagozkien baimenak eman, konpromisoak egotzi eta ordainketak egiten ahal izanen dira. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, hegoaldeko haizea oso zakar ibiliko da, eta hodeiak ugaritu egingo dira. Egun osoan, haizea zakar ibiliko da, eta traba egingo du, batez ere egunaren bigarren partean. Orduan, espero dira ufadarik indartsuenak. Zeruan, aurreko egunean baino hodei gehiago agertuko dira. Une batzuetan, urdingune batzuk zabal litezke, baina beste batzuetan, tantaren bat ere bota dezake, bereziki mendebaldean. Arratsalde gauetik aurrera, zaparrada handiagoak bota ditzake. Temperatura maksimoak apur bat igo daitezke, bereziki hegoaldean. Bihar, ostiralean, euri pixka bat gehiago espero dugu. Ostegunaren azken orduetan edota ostiral goizaldean fronte bat iristearekin batera, haizeak mendebaldera egingo du eta egunaren lehen partean euria egingo du, bereziki goizaldean eta goizeko lehen orduetan. Egunaren bigarren partean euria tartekatuagoa eta urriagoa izango da, eta hodeitza ere saretu egingo da. Temperatura maksimoek behera egingo dute eta 11-15 gradu artean geratuko dira. Udalerri desberdinetako albisteak ikusi ditzagun. Oltzako zendearekin hasiko gara. Larunbatean, Mari Domingiri ongi etorria egingo zaio izkuen 5:00 eta abenduaren 24ean Olentzero egonen da Oltzan 4:00 aurrera. Aurrerago eta eguberrietako programaren barne, hainbat ekintza eskainiko dira. Adibidez, robotika tailerra abenduaren 26, 27 eta 28an. Rokopolisera irteera eskalatzen ikasteko abenduaren 26an, ipuin kontalariak, tailerrak eta bar. Gainera, urtea amaitzeko San Silvestre lasterketa ere antolatu dute Ororbian. Eta girotzeko, aurrentzako tailerrak eta puzgarriak ere egongo dira.
Informazio guztia Oltzako Zendeako webgunean kontsulta daiteke. Uharteko albisteekin jarraituko dugu. Pasaden igandean, apostu etxeen aurkako ekimenak egin zituzten, eta besteak beste, erraldoi eta buruhandien konpartsak ere bat egin zuen aldarrikapenekin. Horretaz gain, Itaroako zinemetan 5 egunetako grebarako deialdia egin dute, lan baldintza duinak eskatzeko apirilean egin zuten moduan. Greba gaur hasi eta astelehenera arte luzatuko da. Bestalde, abenduaren 24ean Olentzero eta Mari Domingiren etorrera ospatuko da. Lauetan, Berdintasuna elkartean, aurrentzako antzerki emanaldia izanen da, Ameli eta Xirrikituen Jostunek. 6etan, San Estebanetik Olentzero eta Mari Domingi iritsiko dira, eta 6:30 ongi etorria eginen zaie pilotalekuan. Noainera joango gara orain. Abenduaren 22 arte, Oskar Perfer Kolonbiako argazkilariaren erakusketa dago ikusgai kulturetxean, egunero arratsaldeko 4:00 8:00. Bestalde, larunbatean, San Tomas neguburua ospatuko da 6etan Teresa de Kalkuta plazan. Kalejira, sagardoa, taloak, dantzak denetariko izanen da. Igandean, 11:30 hasita, Gabonetako festa ospatuko da Imarkoainen. 11:00 izanen da, eta ondoren, Olentzeroren etxera joango dira bertaratutakoak. Parte hartzeko helduek 5 eta aurrek 2 euro ordaindu beharko dituzte. Horretaz gain, igandean ere 12etan meza, eta ondoren, abesbatzaren kontzertua izanen da Torres de Elortzeko elizan. 24ean noski Olentzero eta Mari Domingi agertuko dira Noainen arratsaldeko 6etan, eta kalejiran abiatuta polikiroldegira joango dira. Aipatutakoetaz gain, Eguberrietako programan beste hainbat ekintza antolatu dira, datozen egunetarako. Beraz, programazio guztia kontsultatzeko udalaren web orrira jo daiteke. Iruñako albiste pare batekin bukatuko dugu. Plaza de la Cruz BHIren 175. urteurrenaren harira gaur hitzaldi irisgarri bat egonen da euskaraz. Saioa 7etan izanen da Zabalguneko Zibiboxean eta sarrera librea da aurrez gonbidapena hartuta. Hitzaldian, material grafikoaz baliatuta, ikastetxearen historia aztertuko da, bai eta hark hiriko hainbat belaunaldiren hezkuntzaren arloan egindako ekarpenak ere. Ikastetxea Antzinako Merkataritza Eskolan sortu zen, eta diziplina gabeko ikasleendako ziega areto bat zuen, baita liburutegi publiko bat ere. Hainbat pasadizo izanen dira entzungai. Besteak beste, ikastetxeko irakasleetako batek egin zituela 1923 eta 1931ko Sanferminetako kartelak, eta gerora frankismoan errepresaliatua izan zela. Edo egungo eraikinaren eraikitze proiektua 1934tik egina zegoela, baina markada batek pasa behar izan zuela egin ahal izateko. Horretaz gain, udalak Hontzaren plaza eraldatuko du, ura irisgarriago eginez, zoladura berrituz eta berdegunez eta apaingarri erakargarriagoez hornituz. Proiektua udalak auzotarrek eta elkarte ehunak birdiseinatu zuten, 2 lantegitan mamitutako partaidetza prozesu baten bidez, eta Milagrosako hirian jartuteko plan bereziari loturik dago. Egiten ari diren lanen jomuga, gunea goitik behera berrantolatzea da, beti ere badauden eraikuntza batzuk mantenduta. Hala nola, pilotalekua eta plazako 2 solairuko egitura hori, nolabaiteko behatokia osatu eta protagonismoa gordetzen duena. Pasa gaitezen orain gaurko eguneko efemerideak ikustera. 1913ko abenduaren 19 Nikolas Lekuona margolari, marrazkilari, argazkilari, arkitekto eta artista abangoardista jaio zen Ordizian. Egun berean, baina 1979 urtean, Jesus Maria Leiozaola erbestetik itzuli zen. Eta bukatzeko 2005ko abenduaren 19 Evo Morales Boliviako presidente izateko aukeratua izan zen.
Gaur gurekin dugu Unai Jimenez, bera Apostu Etxeen kontrako plataformako kidea da. Kaixo, arratsaldean. Kaixo, etxaldean. Zer moduz? Duela 2 aste inguru edo aurkeztu zenuten plataforma hau, ezta? Bai. Eta nola sortu zen? Hau sortu zen behar batetik edo konturatu ginelako, bazegoela Iruña herri mailan ja zabalduta nahiko ari zela zabaltzen arazo hau, plataforma desberdinak sortzen ari zirela herri eta auzo desberdinetan, eta sortu zen proposamena elkartzeko, egun batean plataformak elkartzeko, eta ja bilera horretatik aurrera hartu zen erabakia plataforma guztiak elkarrekin elkartzeko eta elkarrekin koordinadora moduko da sortzeko. Eta zenbat pertsona eta zenbat auzotako edo jendea zaudete? Gaude 6-7 auzotako plataformak, okerrez banago. Auzo eta herri. Auzo eta herriak, Auarte eta Berriozar liratezke, eta gero Hego Esibarreko plataformere badaude auzo eta herri desberdinetakoak. Eta gero badago ere bai plataforman parte hartzen du Aralar elkarteak. Eta zuen artean harremana nola sortu zen? Gure harremana edo kontaktu pertsonalen bidez edo sare sozialetatik bata bestearen berri jakitea, bakoitzaren auzokoa denez, bakoitz ere errealitate ezberdin batetik zetorren, eta bai sortu zela bai beste baten prentsaurreko batera agertuz, edo telefono bidez, edo sare sozialetatik komentatu ideia eta bilera batera ditu. Eta zuen asmoa zein da Nafarroa osoko Bai koordinadora bat izatea? ongarela komentatzen Iruña herri mailakoa izango dela oraingoz, baina bai sortzekotan daudela Nafarroan zehar beste herri edo hiri batzuetan, bai sortuko direla beste plataforma batzuk, orduan bai hitz egin dugula batzutan Nafarroa mailan antolatzearen ideiaz. Beraz, ere badaude plataformak ez daudela zuen barne edo zuekin harremanetan? Oraingoz horrela prozesuan daude plataforma batzuk, gu dakigula ez dago Iruña herritik bestelako plataformarik. Eta noiz hasi zen kontsideratzen Apostu Etxeen afera arazo bezala? Aralar elkarteak hainbat denbora darama, auzia ludopatiaren arazoa lantzen, baina plataformak gaur egun ezagutzen ditugun bezala, azken urte hauetan izan dute beraien gorakada hasi dira sortzen, baina bai Aralar bezalako elkarte batzuk duela urte bastante eramate auzi hau lantzen, eta gero aurreko urteetan ere bai auzo herri desberdinetan gazte asanblada edo gaztetxeetan bai landu izan dutela problematika hau, baina ez hain modu antolatuan gaur egun bezala. Eta egon da momenturen bat, non egon den ez dakit aldaketa eta batean ja hasi den benetan hau kontsideratzen. Bai. Pasa behar izan da zerbait badago hor ez dakit momentu. Hemen Euskal Herrian duela hainbat urte dagoela apustuen afera mahai gainean, batez ere badelako estatu mailan badira komunitate bakarrenetakoak non tabernetan apustu makinak jar daitezken, eta horiek badira pixka bat sarrera moduko bat apustuen mundu horretara, baina bai datuak begiratuta agerikoa da krisia sortu zenetik, 2008 urtetik, izan dela nolabaiteko gorakada hori, ja apustu etxeena herri eta auzoetan finkatzarena. Eta zuek ere aipatzen duzue bereziki gazteek edo jotzen dutela ontara, zergatik edo eta zer egin beharko litzateke hau ez gertatzeko? Bai guk ikusten genuela justu apustu etxeak edo apustuak gehien egiten dienak direla nolabait gizarteko zati matxakatuena, hau da langile klaseko kideak direnak direla ondorioak gehien pairatzen dituztenak, ez daukate batek jartzen ari bezala, batek ez baldin badauka dirurik bere seme-alabai edo nahiari erosteko pariren bat, ez duela zertan apusturik egin behar, baina behar baldin baduzu diru hori oso erraza zaizula bere iragarki guztiekin jotzea bere halakoan saiatzera diru hori irabaztera, ez duzun inoiz irabazten, eta gero langile auzo edo herrietan gehien eraginduenak bai direla gazteak, gehien sartzen direnak
ez daukatenak, are gutxiago daukatenak, ez daukatenak ezer, oso erakartuak izaten dira gainera egite dituzten iragarki horiekin, aurkezle famatuak, futbolariak edo beraiek guztiak promozionatzen, gazteak daude guztiaren mugikorrekin eta mugikorrean YouTube edo ezin aplikazioetan orain hartzaizkizu iragarki hauek. Eta orduan, bai ikusten genuela fundamentalena zela kontzientziazio lan bat egitea plataformetatik, bai gaztetara bideratuz, baina bai herrietan ere bideratuz, ikusteko zer arazo sortzen dituen honek. Eta norena uste duzu dela orain arazo hau konpontzeko ardura? Ardura... Nork egin beharko luke gehien? Ardura oraintxe horrekiko antolakuntza plantatu dutenak, da plataformek bai daukatugula ardura bat, erabaki dugulako antolatzea honen aurka. Zenote ezin diogu errua bota udaletxeei edo Nafarroako gobernuari edo beraiek bai nahiko ahalik eta azkarren erreakzionatu egin dutela. Bai esan beharra dago goi instituzioen goi esferetan kriston harreman ona daukatela. Apustu etxeekin, azken asteetan bereziki atera dira gorakada honekin batera komunikabideetan ze harremanak dituzten, apustu etxe handiek zenbateko diru ematen dioten estatuari, estatuak zenbat diru jasotzen duen apustuetatik, eta beraz errua bai zati bat bere instituzio mundu horretan egiten direnek badaukatela, harreman horiek bultzatzeagatik, apustu etxeak beraiek direlako azkenean negozio hori jarri dutenak, baina bai orain erantzukizuna ikusten dugula guk daukagula. Herriak modu antolatuan daukala orain erantzukizuna. Eta pertsona batek modu individualean zerbait egin dezakela uste duzu? Horrela, apustu etxeen aurka? Apustu etxeen aurka, gaur egun bastante baliabide emate dituzte sare sozialek eta sare sozialetan agertu dira azken hilabeteetan hainbat perfil, ludopatiaren aurka, ludopatiaren inguruan kontzientziazio minimo bat eginez, bakoitzak bere mundutik, bere arazotik, baina bai oso mugatu dagoela zen aurrean daukaguna, aurre egin behar dioguna badira kriston apustu etxe handiak, horiei ezin zaie individualki ezin diote sikiera udaletxeek askotan aurre egin, udaletxeek askotan baten batek aipatu digu, ordenantza bat edo beste aplikatu dezakela, baina gero bueltan eta hor dakiokela kriston arazo juridikoa apustu etxeek atzen daukatelako kriston gaitasun juridikoa, kriston gaitasun ekonomikoak dituzte, edo zer egin dutela edo noren aurka. Orduan individualki bai egin daiteke minimo, baina bai beharrezkoa dela modu zabalago batean antolatzen. Eta hori, ordenantzak aipatu dituzula, hemen inguruko herri batzuek, adibidez Noain eta Uhartek, aplikatu dituzte ordenantza batzuk, uste duzu nahikoa direla eta zerbaitetarako balio dutela? Noain bai aurreratu zela, arazo honetara guztira, egin zuen ordenantza bat, aplikatu zuen ordenantza bat, non derrigortzen zituen apustu etxeak ez egotera parke edo ikastetxe edo kiroldegietatik ez dakizen bat metrotara, eta orduan ordenantza horren bidez antza denez Noainen ez legoke lekurik apustu etxe bat jartzeko eta daukaten toki bakarrik litzateke poligona, eta poligonan ez zaie interesatzen hor ez hartzea. Eta orain bai Berriozarren ere ari dira ordenantza bat aplikatzeko prozesuan, beste auzo eta herri batzuetan, Uharten esan duzu ere bai hasi dira prozesu horretan, baina hauek ez liokete eragingo jada irekita daudenei. Noainek bai lehenago azkarra izan dela, ez dagoelako apustu etxerik Noainen, eta antzain ezingo dira egon ordenantza horrekin, baina bai beste herrietan ordenantza aplikatuta ere jada daudenak bertan geratuko dira. Baina behintzat etorkizunari begira bai baliogarriak direla, ez? Ekite dutena da etorkizunen batean ez irekitzea. Eta orain, imaginatu ezakit, pertsonaren batek edo herriren batetan ere baldin badago jendea apustu etxeen aurka, nola egin dezakete lortzeko elkartzea edo zuekin harremanetan jar daitezke edo? Bai, prentsaurrekoa egin genuenean, adierazi genuen irekita geundela, edo zen pertsona edo zen kolektibok kauzionen inguruan lanketa bat nahi badu, edo plataforma sortu nahi badu,
guk gure artean ditugun baliabideak eskuragarri jartzen dituela edonori, eta kontaktatzea esan dut, edo korreoz, edo sare sozialen bidez, edo kontaktatzea dauka Iruñerri mailan lagunduko zaiola behar duenerako. Beraz, zerotik hasteko laguntza hori eskaintzen duzu ez? Bai zerotik, edo jada Bustintxurin adibidez aurretik zer sortzekotan egon zirela, eta bai kontaktatu dutela gurekin, beste auzoren bat ere orain sortzen hasi da, bai irizabaldotago da edonor laguntzera. Eta horretaz gain, zuek zer egiten duzue konkretuki, esan nahi dut. Zuen lana esan duzu dela saiatzea kontzientziatzen, ez? Gero ere, suposatzen dut instituzioi nolabait esaten zuen eskakizunak edo? Momentu honetan, Iruñerri mailako plataforma hori konsideratzen dugu koordinadora bat bezala. Pixka bat denon artean elkar harremantzeko, elkar laguntzeko, deialdiak esolapatzeko, bai ekimenak elkarrekin egiteko eta ideia da batetik kontzientziazio lan hori bultzatzea. Baita gero, bigarren lan hildo bat edo bigarren bete behar bat genukena izan litzateke, jada planteatzea zuzenean nola lortu apustu etxeak kentzea gure herri eta auzoetatik. Eta horren baitan, bai ulertzen dugu beharrezkoa instituzioekin harreman bat egitea, berei daukatelako zerbait egin beharra daukate, beraien bete behar bat da, horrekin zerbait egitea. Baina, basikamente ditugu bi lan hildo horiek, kontzientziazioarena eta borroka bat bera planteatzea. Eta plataforma aurkeztu zenutenean, ere aurreratu zenuten, otsailaren 8irako, mobilizazioren bat prestatu nahi duzuela, baina ez zenuten askoz gehiago esan, ez dakit horri buruz zerbait esan dezakezu. Bai plantatu genuen, egin behar genuela lehen, esan dut apustu etxeak Uarten, Txantrean eta Berriozarko apustu etxeak irekiko dira. Eta hau gero eta gorago zijoanez, bai plantatu genuela lehen egin behar genuela ekimenen bat, horregatik prentxaurrekoa eta prentxaurrekoan iragartzea mobilizazioaren bat, baina bai ari garela hitz egiten mobilizazioak gainditu behar duela pixkat orain arte ikusi ditugun mobilizazio ereduak, izan behar dela aldarrikapen hutsetik haratago plantatu behar dugula zerbait erreala. Orduan, ideia da otsailaren 8an lehenengo agerpen publiko bat egitea, indarrak ustaldi bat egitea. Iruñerri mailan honen aurka dagoen ikustarazteko honekiko dagoen aurkakotasuna. Eta egun hortatik aurrera ja martxa hartzea, plataforma bezala, dinamika desberdinak planteatzea, eta pixka bat hori, hasiera puntu bat bezala plantatzen dugu. Beraz, elkarrekin egingo den lehenengo mobilizazioa izango da, ez? Eta egun hori arte, suposatzen dut egongo direla beste mobilizazioak, baina herri bakoitzean. Bai, horren aurretik, datorretan plantatu genuen guberriak direla eta klaseak eta hori dena, pixkat gu denbora izateko hori antolatzeko, baina baita ere ikusten genuelako auzo eta herri desberdinetan plantatu dela dinamika desberdinak, Berriozarren adibidez lehenago iragarriko dute mobilizazioaren bat, hitzaldiak eta holakoak ere badaude, orduan bai aurretik egongo dela auzo eta herri desberdinetan eskaintza moduko bat auzia lantzeko. Eta zuek baduzue komunikazio bideren bat edo adibidez mobilizazio hauetaz enteratzeko non ikusi daitezke edo non jakin daiteke haien berri? Mobilizazioak iragarriko ditugu sare sozialen bidez edo aurrekoan bezala prentxaurrekoen bidez. Bai ikusten genuela igual auzo eta herriak arazoak dituztela edo ez daukatela inbeste indar beraien gauz egiten baituzte prentxaurrekoak delakon eta baden auzi bat pilpilean dagoena eta orduan komunikabide egite dutela bastante kasu, baina Iruñerri mailan elkartzeak ematen zigula nolabaiteko indar bat, eta orduan Iruñerri mailan elkartzeak zezakela ere komunikabideak kasu gehiago egitea edo boz gehiago izatea. Orduan adibidez, herri bakoitzean egiten diren mobilizazioak zuek ere informatzen duzu horren berri? Bai, auzo eta herri desberdinetako mobilizazioak bai bultzatzen ari garena da auzo eta herri desberdinetatik bultzatzea beste herrietan egiten diren ekimenak,
alik albada jendea bideratzea beste auzoetara. Bai, pixkat elkartasuna ere egon dadila. Elkartasun hori eta pixka bat, ikusten genela, pixka bat koordinadoraren filosofia hori zen barzela nolabait, lokalki, auzo edo herriek zeukatela indar bat lortu alzutela, auzokiden babes lortu alzutela, baino hala ere aurrean geneukan negozia handiegia zela, inkluso auzo eta herri mailan bakarrik aurre egiteko. Orduan, denak elkartuz gero lortu genezakela, adibidez auzo bakoitzetik lortzen badugu mobilizazio bakoitzerako edo prentsaurreko bakoitzerako 20 pertsona, esas plataforma baldin bagaude, izateazke prentsaurrekoak 120 pertsonakoak. Pixka filosofia horrekin, elkarrekin antolatuz gero indar gehiago lortuko genuela. Ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzu, nola besterik gabe jendea adi egon dadila, ez, mobilizazioetara? Eta otsailaren 8an egingo duzuela lehenengo mobilizazio handia Iruñerria barkatu mailan. Nahi hori da. Ahalik eta jende gehien etor dadila, ingurukoi azaltzea eta gure irakurketak eta olako elkarrizketak zabaltzea bai lagunei, familiari, auzokidei, ahalik eta gehien zabaldu dadin mezua. Mila esker, unai, hona etortzeagatik, eta animo zuen lanarekin. Mila esker. Goazen orain, aste honetako agenda errepasatzera. Gaur, San Francisco liburutegi publikoan, arratsaldeko 6etan ipuin kontalaria egongo da euskaraz 4 urtetik aurrerako haurrentzat. Gaur ere, baina beranduago, 7:30 zer topatzen zaitu ametsetako lana lortzera, Koatxin hitzaldia egongo da Mendillorriko Zibiboxean. Larunbatean, Olentzerori ongi etorri festa egingo zaio zentralen. Goizeko 12 hasiko da eta sarrerek 3 euroko prezioa dute. Larunbatean ere, baina arratsaldean, Mendillorriko Zibiboxean antzerkia egongo da haurrentzat, inondik inora izenburuarekin. Igandean, Anaitasunan, Pirritx Porrotx eta Marimototxek ikuskizuna eskainiko dute. Horretaz gain, urtarrilaren 5 arte, Nada debería fallar erakusketa dago Ziudadelan, egunero 6-etatik 8:30. Urtarrilaren 7 arte gainera, Gabonetako feria dago ere Zezen plazan, eta urtarrilaren 12 arte, Star Warsen inguruko erakusketa Baluarten 8 euroko sarrera ordainduta. Gaurko saioarekin bukatzeko, Xabi Solanoren bideoklip berriarekin utziko zaituztegu. Beraz, besterik gabe, ongi izan eta bihar arte.